Bueno, arratzaldean ongi etorri. Nik hitz egingo dizuet, Donostia Zutan elkarteko kide batek esan behar duena tokatu zait eta orduan hori izango. Bueno, lehenengotik eskerrak eman zuek etorri zaretelako. Gero baita ere esan Donostia Zutan elkartea zer den, urtea daramatzagu hemen antolatzen, efemeride hau da, orain dela 303 urte gertatutakoa. Eta, aurten ere gauza batzu antolatu ditugu eta horien artean gaurko hitzaldia honekin hasten gara. Gero daukagu larun batean kartel bat edo beste jarri dute antzerki biltaria. Gero Otamarrean daukagu beste hitzaldi bat. Hitzaldi hori gaurkoa Iñaki Gaina emango duen bezala, hori Josu Telabidek emango du. Eta izenaren zergatia ikusiko zenuten, izena da independiente izatetik, Euskadizeko konstituzioa onartzera urte desente pasatu ziren, 18 urte zuzen ere, eta zergatik aukeratu dugu gai hori, pentsatzen dugu hemen gertatu ziren gauzak, badutela zer ikusia Kadizeko konstituzioaren onarpenarekin. Hau da, lotura badagoela, eta hori Iñaki azaldu. Baita ere esan, nik Iñaki aurkezteko, zuek ezagutzen duzu, Donostiara, bera historialaria, berak liburu mordo bat idatzi du, gai honen inguruan ere, bai? Hau da, hemen gertatu zen sarraskiaren inguruan ere, baditu liburu bat baino gehiago, eta bera egonda lotuta baita ere gure elkartearekin, hau da Donostia Zutan elkartearekin, hasieratik. Eta hortik aurrera, nik ez dakit berari buruz, pila bat esan dezakegu, baina ez dakit merezi duen zertan hastea. Eta besterik gabe, beha itxiko diogu hitza, eta beak azalduko digu. Galderak egiteko aukera izango duzu, pentsatzen dut, berak izango du, eta uste dut, euskeraz antolatu ditu, norbait balego, gazteleraz edo beste hizkuntza batean edo galdera egin nahiko lukena, egin galderak, bai? Eta besterik ez. Toki guztietan, Jesus, gertatzen den bezala, erdalduna ez dutik ulertu euskeraz, beraz, esan duena bukaeran, si alguien quiere preguntar algo en castellano o en francés o en inglés, pues, aunque la charla será en euskera. Hitzaldiaren izenburua nahiko, ez dut esango pretenziosoa denik, baina antzeko zerbait, Gipuzkoa independiente izatetik, egia esan izatetik nik usten dut nahia izan zala, 1784an, Getarian batzar nagusiak hala esan zutelako, baina izatetik nik usten dut nahia egun batekoa edo bi eguneko kontua besterik ezala izan. Egia esan, Jesusek esan duen bezala, lotura handia izugarria izango nukenik. Egon dala, konbentzio gerratik Donostia suntxitu zuten arte, 20 urte dira batetik bestera, horrek esan nahi du belaunaldi bat, ez. Garai horretan gainera, nik usten dut denbora mantsoago joten zala, mantsoago, esan behar nuen mantsoago gaur egun baino, baina esate baterako atzo Arzaiusek 84 urte egin zituen, gain dela 20 urte pilpilean zegoen eta gaur egun iaia inorke gazten artean inorkezakin orden Arzaius, ez? Baina esan nahi nuen, ematen duela gaur egun denbora azkarrago joten dela garai horretan baino, baina, ez dakit egia den ala ez. Baina egia da oraindikan 19. mendearen bukaeran ardieroko kontu guztiak mendetan zehar, foruak, aide nagusien nagusitasuna eta oraindikan oso gure herriaren oso azalean ikusten zirela, ez. Beraz,
Egoera nazia lotura dago, niretzako lotura handia dago, batetik bestera, eta lotura nagusiena eta ondorio nagusiena ez bada, niretzat behintzat, dela 1813an azken urtetan oroitu dugun bezala, Donostiako Suntxiketa, eta niretzako hasiera dago, hain zuzen, Konbentzioko gerraren pasartetan eta batzar nagusiak eta Donostiako hiriburuak edo udalak hartutako erabakien artean, ez. Eta besterik ez da, mendekoa besterik ez da, niretzako. Hor, asko egon daitezkela, baina badago horrelako agindu berezi bat, ez zehatza, idatzi batzuetan oso zehatza da, baina agindua da, Gipuzkoa traidore izan da, Konbentzioko gerran, beraz, eta Gipuzkoarekin batera, baita hegoaldeko Euskal Herriko 4 herrialdeek, beraz, mendekua dator, eta mendekuaren arabera etorri izan ondoren Donostiako Suntxiketa. Belaunaldi bat, aldez aurretik aipatu beharko ditut iturriak, ez? Iturriak ez dira asko, egun hauetan pixka bat gaurko hitzaldia prestatzerakoan nabarmendu egin ditut idatzitako liburu batzuk eta batek esaten duena besteak ukatzen du, eta biztan da gaur egun gertatzen den bezala, 20. mendean eta 19. mendean gertatzen den bezala ikuspegi ezberdinak daude. Historia ere ematen du bizia dela, ez gizon eta emakumeak gizakiak direlako, baizik eta politika mailan ere eta kontakizunaren mailan hor ere borrokaldi bat dago. Eta kontatzeko momentuan, unetan, Frantziaren ikuspegia bat izan daiteke, gero azken urteetan hitzalditan ikusi dugun bezala, Inglaterrakoa beste ikuspegi bat, hor goratzen dugu Richard Horren idatziak eta eta Espainiakoa beste bat. Eta Euskal Herrian, zoritxarrez, nik usten dut askotan ez dugu behar bezala gure historia idatzi, eta beti egon gera edo Frantzia edo Espainiaren idazleek edo historiadorek idatzi duten idatzien menpean ez. Eta kasu honetan oso nabarmena da, baditu garai horretako Gorosabelek esaten zuena, Soraluzek, Gomez Artetxe, Teietxe azken hamarkada hauetan, Fermin Lasala Mandaseko dukea idatzi duena, baina idatzi zutenen gainetikan ere ikuspegi politikoak bazituzten, eta horren ondorioa da gero idatzi zuten. Adibide bat jartzearren. Eta hori izango litzake zuzen ere hitzaldiaren abiapuntua, ez. 1784ko batzar nagusiek baino lehenago Donostiako alkateak, Juan Jose Vicente Michelena, giltzak, Donostiako hiriko giltzak eman zizkion Monzei mariskalari, garai horretan generala zanari, ez, borrokarik egin gabe. Konbentzioko gerra amaitu ondoren, epaitu egin zuten, gerra konseilu baten bidez epaitu zuten Michelenarekin batera Zozaia, bigarren alkatea, eta berearekin batera beste 7 zinegotzi, Donostiko 7 zinegotzi, epaitu zituzten, kartzelan egon zen, Iruñako kartzelan egon zen Michelen alkatea, eta esate baterako, idazle batek, Gomez Artetxek esaterako, esaten du 3 urteko iraupena izan zuen, Teietxeak esan zuen 4 urteko iraupena, epaiketa, eta Gorosabelek, Tolosako semea eta Euskalduna, Gorosabelek esate baterako esaten du ez zutela epaitu eta libre geratu zen, hori gezurra hutsa da. Esan nahi dut, iturri ezberdinaren arabera ikuspegi ezberdinak egon daitezkela.
Bueno, agian luzegia egin dut, gidoi txiki bat prestatu egin dut, eta ez dakit, ezagutzen nauzue eta orduan badakizute, jakingo izute niretzako testu ingurua funtsezkoa dela nolabait ulertzeko garaiak. Oso ausarta izango naiz eta nik esango nuke garai horretako ematen diren borrokaldiak ez bakarrik Espainian, Frantzian edo Europan, baizik eta beste munduko eskenatokietan, hain zuzen ere Indian edo Ameriketan, niretzako nik aipatuko nituzke bi puntu nagusienak. Alde batetik merkataritzaren poderioa, betikoa, ekonomia da funtsezko helburua garaileak burruka horretan, bi estatuen artean, Inglaterra alde batetik eta Frantzia bestetik, esaterako 1730ean Inglaterrak kontrolatzen zuen munduko merkataritzaren 17% eta Frantzia 9%. Garai horretan, 1780ean edo, Inglaterrak 12% eta Frantziak 12%. Beraz, nahiko parekatuak. Eta hortikan aurrera, dakizutenez, 19. mendearen zehar, emango da munduan zehar kolonialismoaren borrokaldi guztiak. Garai horretan, hain zuzen ere, Inglaterra kontrolatzen zituen oso kanpotikan, uharteetatik kanpo kontrolatzen zituen Inglaterrak Indian lehenengo borrokaldiak eman ziren, Antilletan zerbait, eta gaur egungo estatu batuetan 13 estatu. Eta 1783an, okerez banago, horietako 13 independentzia aldarrikatu eta lortu egin zuten. Eta Frantziak oraindik kontrolatzen zituen gaur egungo estatu batuetan estatu bakarra, Luisiana, eta gaur egungo Senegaleko zatitxo bat, eta gero Antillak. Antilletatik Europara ekartzen zituzten garai horretako, nik esango nuke, urrea, azukrea. Eta hortarako, esate baterako, La Española uhartea, gero ikusiko dugu gainera, La Española zein darra duen gure hurbileko historian, La Españolan gaur egungo Santo Domingo eta Haiti, uarte horretatik, azken hamarkadaetan 500.000 esklabu beltzak Afrikatik bidali zituzten nahi zuzen ere azukrekako guneak lantzeko eta orduan hortan emango zan borrokaldi latzak. Inglaterran Hanover dinastia zegoen poterean, Jorge laugarrena usten dut, hirugarrena barkatu. Jorge hirugarrena zegoen bertan, baina eroa zegoen eta horregatik urtetan zehar gure hurbileko historiak badakigu garai horretako Wellesley izan zala iaia bertako jabea, burruka kolonialistaletan nahi zuzen. Wellesley da Wellington dukea. Eta Frantzian dakizutenez, 1789an ematen da iraultza, eta iraultzarekin batera aldaketa nabarmena. Ez bakarrik Frantzian, baizik eta iaia Europa osoan. Zergatik ematen da iraultza? Ematen da iraultza pobrezia izugarria dalako, aldez aurretik ematen da ogiaren matxina da, ogiaren prezioak altzatzen dituztelako, beraz matxina da horretan 300 bat hildako Parisen bakarrik, eta orduan gaur egun ospatzen duten egun Frantziako eguna, uztaiak 14an eman zan iraultza. Eta iraultzarekin batera 4-5 urtetako benetako iraultza, giza eskubideen aldarrikapenak, sufragio unibersalak, 25 urtetik gora, eta dakizutenez gainera bakarrik gizonezkoek bozkatzen dutela, nobleza militarrak eta eliza antzinako erregimenatik datorren poterea desagertzen da, Nafarroko
erresuman ere gauza bera da, nobleza zera militarrak, noblezia militarrak eta baita elizak dia nagusi Europako monarkia guztietan. Borboiak daude Espainian, Borboiak Frantzian, Luis XVI eta 1783an lepoa mozten diote erregeari eta horrekin batera sortzen da Frantziako lehenengo errepublika. Eta Europako monarkiak etxaila balitza hartzen dute Frantzia, monarkari edo erregeari lepoa moztu diotelako, eta orduan bata besteari printzipioz historiadoreek esaten dutenaren arabera Frantziak gerra deklaratzen du Europako monarkia guztiei. Eta horrek zalantzan jartzen du mendetan zehar Europan egondan poteriaren oreka. Eta, ordura arte aliatu naturalak izan dira, Frantziakoak izan dira, Espainia izan da aliatua, Herbereak ere izan dira aliatuak, eta Inglaterrak bere aliatuak ere izan ditu, Prusia, Austria eta Hungariako imperioa, eta Alemania eta Italia izan dira betidanik, izan dira Frantziako aliatuak. Eta horrek ekartzen du, hain zuzen ere, aliantzaren aldaketak. Espainia Frantziako aliatua izan da, Herbereak izan dira ere Frantziako aliatuak azken urtetan eta mendetan, salbuespenak daude, baina erregeak dituzte. Eta orduan, gerrak piztuko dira, ez bakarrik Iberiar peninsulan eta beste tokitan, baizik eta iaia Europa osoan. Eta horregatik, hortikan hasita eta bukatuta Napoleonen garaiko gerrak, Espainian deitzen diote Gerra de la Independencia, independentziako gerra, baina munduan zehar Napoleonen garaiko gerraren izenarekin ezagunak dira. Tarte horretan, 20 urte horietan, hain zuzen ere, nik esango nuke, izan daitekela lehenengoko mundu gerra. Lehenengoko mundu gerra da, 1914an hasten dana, baina egia esan eta perspektiba batekin jokatuko bagenu, nik esango nuke garai horretako izango litzakela lehenengoko mundu gerra. Zergatik pizten direlako toki askotan, Europan zehar gerra batzuk, pizten direlako Prusian, Polonian, gaur egungo Polonian, beste tokietan beste batzuk, pizten direla gaur egungo estatu batuetan independentziaren borrokaren aldeko borrokaldiak, eta hain zuzen ere, Espainia izan duen imperio horretan, lehenengo Iturribide Euskal izeneko batek, lehenengo matxinada 1801 aldarrikatzen du eta zuzentzen du Mexikon, independentziaren aldeko mugimenduak, eta 1802 irutik aurrera, hainbat tokietan, gaur egungo Argentinan, Txilen, eta beste Amerikatako herrialdetan matxinadak emango dira, independentziaren aldeko matxinadak. Hor, nahazten dira ere Inglaterrako eta Frantziako interesak, eta Argentina, Buenos Airesen, Rio de la Platan, eta hainbat tokitan, eta bereziki Indian, Egipton ere, hor beste motako borrokaldiak. Horregatik niretzako eta natorre pixka bat hasieran aipatu ditudan bi elementu horietara, merkantziaren poderioa alde batetik, eta gero bigarren ideia izango litzake testu inguruarekin bukatzeko, badakite luzegia izan dela, baina eman dezagun, nire iritzi zuentzat, lehenengoko mundu gerra izan daitekela, 20 urtetan, belaunaldi horretan ematen diren borrokaldiak. Esklabuen Haitin ere, esklabuen matxinada emango da, eta bar. Euskal Herriara jaisten gera,
Oso labur, pixkat ulertzeko beti gaur egungo ikuspegitik begiratzen dugu historia, eta hori akatsa nabarmena da. Nik usten dut orain dela 200 euroko euskal gizartea begiratuko bagenu, eta bertan egongo ginak olako tramankuloekin, denboraren tramankulo batekin jetxiko bagina, ez genuke nire ustez ezagutuko. Baina ala ere, 3 zerzeladaekin, bata biztanleria, Florida Blancak egin zuen 1787an Hego Euskal Herriko errolda, eta horren arabera Bizkaiak enbazitu 115.000 biztanle, Gipuzkoa 120, beraz Bizkaiaren antzera, Arabak 71, eta Nafarroa, mendetan zehar izan den bezala, gizakiari dagokion behintzat, beti populuena eta politiko mailan ere indartsuena. 225.000 biztanle. Ikusten dezutenez, populazioaren arabera Nafarroa handiena, ondoren Gipuzkoa, ondoren Bizkaia eta ondoren Araba. Eta iparraldean are gutxiago, ez daude garai horretako erroldak, baina biztanleria ere dagokion Araban baino askoz gutxiago. Zer gertatuko da, gaur egungo Bizkaia da populuena, populazio gehiena duena, meategien kontuak, bigarren Karolestadaren ondoren, eta Burnia, eta Donostia garai horretan 1813an bezalako biztanleria zuen, 9.500 biztanle inguru, 5.000 bat edo Arresitik kanpo, eta gelditzen dana Arresiaren barruan beste aldera. Gasteizek 6.500 zituen, Bilbo Donostiaren antzera, eta Iruña 14.000 eta piko, beraz populuena. Egoera, Donostiako eta Gipuzkoako egoera, itzaldia Gipuzkoari buruz da, nik esango nuke garai latzak idazlek idazten duten arabera esaten dute negu gorrian, beraz pobrezi handia, zergak, garai horretako zergak kobratzen zituztenak, jakingo dezutenez, alde batetik jauntxoek, eta horregatik hainbeste matxinadak daude 18. mendea, igoerarekin, zergen igoerarekin alde batetik, eta bestetik elizarekin. Frantziako iraultzak egiten duena, gauza askoren artean da eliza poteretik poteretik kanpo utzi, eta horrekin batera elizak zurgatzen dituen zergak estatuak lehen ez deta ipatu, baina kiebran zegoen Frantziako iraultzan, edo ematen denean Frantziako estatuak kiebran zegoen. Urteko 150 bakarrik presupuesto aurrekontuetan 1/10 zergak interesak ordaintzeko ziren. Bankuak, gaur egungo bankuak bezala garai horretan ere bazirela. Gipuzkoako ez dakit nola esango nuke, baina aberastasuna beti aberastasunari buruz hitz egiten dugunean, ez da herriaren aberastasuna, baizik eta zati baten aberastasuna, jauntxorena eta bar. Ematen da 17. eta 18. mendearen lehenengo hamarkadetan, jakina denez, hor dago Karakaseko konpainia gipuzkoana, eta kakao monopolioa duten, edo konpainia horrek duen bitartean, jende aberasteko, jende asko edo jauntxo asko aberasteko gaitasuna ematen du horrek. Baina gero monopolioa desagertzen denean, izugarrizko berakada, eta berakadarekin batera sortzen dute Filipinesetako konpainia, beste konpainia bat, baina ez da
Donostia eta Gipuzkoa ez da 16. mendekoa. Donostiako hirian bizitzen direnak, normalean dira Gipuzkoako jauntxoak, izugarrizko, beste hitzalditan eman dugun bezala, esaten genuen, agian jauntxo batek bazitun 19 etxe, hemen Alde Zaharrean gainera jardinarekin eta guztiz, etxe handiak. Eta normalean dira segurakoak eta barneko Gipuzkoako jauntxoak dira, oinastiarrak eta onboitarrak garai horretan ere indarrasko dute, oraindik 19. mendearen iaia bukaeran, bigarren karlistadan hauteskundetara aurkezten dira, ez dituzte zer lortzen, baina esan nahi dut, mendetan zehar jauntxo horiek izan duten indarra oraindik mantentzen dutela. Aberastasuna agian esan 17. mendean izan zutena, baina hala ere jauntxoen nagusitasuna oraindik garrantzia handia dute. Eta mugak dakizutenez Ebron daude, foruen arabera, mugak Ebron daude eta horregatik zergak kobratzen dituztenak hain zuzen ere segurako jauntxoek eta Bizkaian gauza bera Urduñan eta beste tokietan zergak kobratzen dituztenak aberazten dira, eta horiek dira printzipioz garaiko jauntxoek. Gaur egun ezagutzen dugun gizartea ez dago antolatuta alderrietan, baizik eta, lehen aipatu dudan bezala, bandoetan, haide nagusiak dira nagusi, eta Frantzian klubetan, oso bitxia da, jakobinoak, girondinoak, eta bar. Ematen da, gian sarrera luzei egiten ari, sartuko naiz gaian, Frantziako Errepublika, lehenengo Errepublika 1783an ematen da, aipatu duan bezala, sortzen da Asamblea Nazionala, eta Luis XVI lehen aipatu dudan bezala lepoa mozten diote, eta orduan gerra pizten da. Gerra pizten da, Espainian dagoena Borgoia da ere, Luis XVI bezala, Espainiako Borgoiak Frantziatik joan ziren Espainiara, Bourbon, whiskyaren izena duten gaztelutik, Frantziako gaztelutik. Eta Espainiak deklaratzen dio Frantziari, gerra deklarazioa edo aldarrikapena dago, eta bide batez ere Frantziak Espainiari. 1783an lepoa mozten diotenean Frantziako erregeari. Frantzian Asamblea Nazionala dago, baina hor ematen dira aldaketa asko, ez nahi sortaz luzatuko, baina Robespierre izan da nagusi, gero Robespierre ere lepoa mozten diote, eta bar, eta garai horretan poterean edo gobernuan daudena dea konbentzioa, deitzen diote konbentzioa, eta konbentzioa osatzen dute militarrek eta diplomatikoek. Gero 2 urte beranduago 2 estatu kolpea emango dira Frantzian, eta konsuladoa 1801 Bonaparte sartuko da, eta ondoren ere Bonaparte horrek esan nahi du, nik esan nahi dut, aldaketa nabarmenak, Frantziako iraultza ematen da 1789an, baina handikan 10-15 bat urtera porrot egiten du, eta Napoleonek jakina denez imperioa sortzen du. Frantziako imperioa, kolonialismoa eta bar. Inglaterrak egiten duen antzera. Errege gabe, baina antzeko gauzak egingo dituzte. Beraz, ematen da, eta Espainiak antolatzen du, esan nahi nuen lehenago, Carlos Laugarrena dago poterean, Borboia, eta Maria Luisa de Parma, bere emaztea dana, erregina, esaten dutenaren arabera,
bada egiaz gobernatzen duen erreginak erregea baino gehiago gobernatzen duena, baina hori ez da horrela, baizik eta hori idatzita dago. Espainia gobernatzen duena da Godoy, lehenengo ministroa. Godoy izango da lehenengo ministroa Espainian 1782-tik 1787 arte. Eta gero izango da berriz 1801-tik Napoleonen anaia, Jose Bonaparte, Iberias Peninsula sartu arte, beraz 1808 arte. Godoyek izugarrizko poterea du eta historia dere gehienek esaten dutenaren arabera, edo esan zutenaren arabera, Maria Luisa de Parma beraz erregiaren maitalea, eta horregatik poterea handia du, poterea handia zuen. Godoyk, beste urtetan Godoyeri buruz, hitz luzeak bota genitun, baina Godoyek saiatuko da Forua kentzen, Konbentzioaren gerran bukaeran, gorrotatzen ditu euskaldunak bere memoriaretan, eta bereziki Gipuzkoa eta Donostia bere memorian, berak idatzitako memorietan, traidoreak eta bar. Zer gertatzen da, lehenengo hilabetetan 1783an gaude. Lehenengo hilabetetan Espainiak antolatzen du, Godoyek antolatzen du era historikoan, fronte ezberdinak, eta Euskal Herriari dagokion jartzen du Frankok egingo zuen bezala, Ejército del Norte, iparreko armada. Eta hortarako, 3 frente ditu, Espainiak guztiak Pirinioetan, Frantziako Montzeil generalak antolatzen ditu Frantziako indarrak, eta hor ere entzuna izango dezute, Arizpe generala, Igorrikoa ere, konpainia batzuk, Le Chasseur Basque, konpainia batzuk antolatzen ditu. Beraz, neurri txiki batean ere, esan daiteke, anai arteko gerra bat izan zala, iparraldekoak, hegoaldekoak, baina hori ez da hain garbi. 1783an, Frantziak antolatzen duenean, errepublika sortzen denean, eta soldaduzkara joateko deialdi luzatzen duenean, beraz gazteak behartzen dituenean armadan parte hartzeko, iesaldi erraldoia dago iparraldean. Alde batetik apaizena, debekatu egin dutelako itxi egin dituztelako elizak, baztertu egin dituztelako elizaren potereak eta bar. Eta idatzi gutxi daude, baina esaten dutenaren arabera, iaia Nafarrora paisa guztiak alde egiten dute, baina baita ere Bizkaian idazle batek esaten zuen hilabete batzuetan, 1783an, iparraldetik 1000 gazte ies egiten dute handikan iparraldetik Bizkai aldera. Zergatik ez Gipuzkoara, gero ikusiko dugu, borrokaldi batzuk egon daitezke. Atzera noa, Espainiak antolatzen du berea, eta 3 frontetan, Aragoia, Katalunia, Roselloiko gerra entzuna izango dezute, eta iparraldekoa. Godoyek, eta hortarako burua izendatzen du Ventura Caro izeneko general bat izendatzen du Godoyek zuzentzeko Frantziaren aurkako gerra ipar frontea da bakarrik muga, Bidasoako muga Nafarroakoa eta Gipuzkoakoa. Eta hortarako bialtzen ditu 16, 15, 18, 12 iturri ezberdinaren arabera soldadu, guztiak mertzenarioak, beraz ondo ordaindutak. Soldaduzka oraindikan Euskal Herrian ez dago zabalduta. Eta deialdi bat egiten du batzar nagusiek, foruetan azaltzen den bezala, egiten dute deialdi bat. Espainiako monarkiak eskatzen du kupo bat. Eta kupo horren arabera 4.600 bat gazte antolatu behar zituzten.
Beraz, bestei esaldi bat ematen da, gazte asko alde egiten dute, badago agindu oso bitxia edo horra, gaztea ez badute hartzen, aita, jondaitekela foruaren edo batzar nagusiek egindako deialdira, eta iturri guztien arabera 4.600 horietako 607 bakarrik lortzen dituztela hortara konpainia bat osatzeko edo Espainiako armadan parte hartzeko, ez behartutak daude batzar nagusiak, esan dudan bezala 4.000 eta piko eskatzen dituzte, baina azkenean lortzen dutena da 607 bat. Beraz, oso jende gutxi, mercenarioak, eta gainera Godoiek planteatzen du ofensiba bat egin behar dela. Frantzian, beraz, iparraldean sartu, eta hori egiten du Espainiako armadak. Bidasoa gurutzatzen du, Hendaia bombardeatzen du, Donibane Loitzunera, eta bar, eta hor, eten bat egoten da, egon zanez. Eten bat, eta orduan, bitartean, Montsei generala, aipatu dudan bezala, Frantziako armadak agintzen duena, badu beste fronte bat Rosselló Katalunian, eta hango frontea gutxi gora bela mantentzen denean, orduan indar guztiak biltzen ditu Ipar Euskal Herrian. Historiadoreek esaten duten arabera, 60.000 inguru soldadu. Aldez aurretik, aipatu beharra dago izugarrizko garbiketa egiten du iparraldean. Eta gogoratuko dezutenez, 1784an emango da Azkainen, Saran eta oloko toki ezberdinetan deportazio masibo bat landetara. 4.000 inguru euskaldun landetara bialtzen dituzte 5-6 urtetarako, herria baino gehiago bidaian bizia galduko dute, baina estrategia militarra oso zehatza ez. Garbiketa ez dalako fiatzen. Eta orduan esaten dute, laguntzen dutela, bialtzen deportatu egiten dituztela guzti horiek euskaldunak, hegoaldeko euskal ieslariak laguntzen dituztelako, ieslariak ere hegoaldera joeten direlako eta Frantziako armadan parte hartu ez dutelako, eta baita ere apaisak babesten dituztelako iparraldean. Eta horregatik agindu bat, eta agindu horren arabera, 1794an 4.000 euskaldun, gehienak Sara eta Azkaine espaileteko herrialde gune horietakoak landetara bilatzen dituzte. Garbiketa, eta orduan ofensiba bat planteatuko du. Zer gertatzen da bitartean, Ventura karo hori, interneten begiratzen badezute, ikusiko dezute, Espainiako general batez potoloa, 73 urtekoa, bizitzea gustatzen saiola, eskonduta dago 19 urteko gazte batekin. Borrokaldiak hasten direnean eta ofensiba izan beharrean, defensiba izan behar denean, dimititu egiten du. Eta orduan Godoiek izendatuko du konde bat, ez nahiz goratzen zizena du, Nafarroko errege ordea izendatuko du Espainiako Ipar Armadako burua. Gaude 1784an, Frantziako armada sartzen da Bidasoatik eta iristen da Donostira. Gazte gehienak iesean, Espainiako armadaren burua dimititu egin du, ez daude indarrik, eta ez dago ezer egiterik, nik ez dut esango burruka behar zenik edo ez dakiz zer, baina Donostiako udalak erabakitzen du, ez dugu ezer, oso argi da, Espainiako gaur egungo, esango genuke, garai horretako erregidorea, gaur egungo
nola da, Urkijo edo ez dakit ze kargoaren izena ez dakit zein den, baina bueno, beti gobernadorea, izan duen gobernadorea, Frantziako armada Gipuzkoan sartu baino lehenago ja Madrilen dago. Esan nahi dut, defensarako almen gutxi alde batetik eta gero aukera gutxi defensarako. Eta orduan, Montsei generala sartuko da Donostian 1784ko uztailak egun zehatza. Garrantzia handia duen, baina gutxienez abuztuaren 4. Iritsiko dira Mirandara, iritsiko dira iaia Bilbora, Gasteizera, oso horrez. Eta orduan, borrokaldi batzuk egongo dira, Baztanen bereziki, eta Baztanentzako izango da urtetan zehar zerbait borrokaldi itzelak. Donostian bezala, hildako batzuk, suntziketa batzuk, baina gero tifusak Baztanen bakarrik 2000 inguru lagun hilko ditu, tifusak. Eta borrokaldi batzuk emango ziren. Donostian sartzen dira, eta Juan José Vicente Michelena, Larrainzar, lehen aipatu dudan bezala, Donostiako alkatea zana. Ez dute azken urte hauetan gauza gutxi, dakidan gauza bakarra da bere eta Iruritakoa zala, beraz Nafarra, Iruritakoa eta Euskalduna izan beharko litzakez. Giltzak, Donostiako giltzak emateko 3 baldintzak jartzen ditu. Erlijioa errespetatu, gero inori tratu txarra eman, eta hiriak errespetatu. Eta hiriak errespetatzerakoan azpimarratzen ditu, Frantziarrek errespetatu beharko lituzkete, foruak, ematen diren euskaldunek edo Donostiarrek kasu horretan dituzten askatasunak, jendearen ondareak eta bar eta bar. Eta 10 egun beranduago, eta hortara dator hitzaldiaren izenburuan, Gipuzkoako Batzar Nagusiak biltzen dira Getarian. Aldun nagusiak 2 dira, Fernando Etxabe alde batetik eta Joaquin Berrueta bestetik. Eta hauek agiri bat emango dute, ospea handia izango dute, ospea handia, eta Sabino Aranak bere tesia egin zuenean karlismoarekin apurtuz erabiliko dutena. Hain zuzen ere, idatzi bat 7 puntuarekin. Alde batetik Michelenak egin duen bezala, Donostiako udalak egin duen bezala, erlijioa errespetatu beharko lukete Frantziako tropek, foruak ere errespetatu behar dira. Eta gero, 3. puntua da lehen aipatu dudana, Sabino Aranarenak eta ospe izan duena. 1200 arte Gipuzkoan izandako independentzia mantentzea. Hori da garrantzitsua, nun baiten bazuten zerbait, ez? Jose Antonio Zabalak horren inguruan, idazle edo historiadore batzuk idatzi dute, baina horrek Jose Antonio Zabalak aipatzen zuen 1787an edo ez dakit zer, diputazioan gordetzen zen halako paper bat, papera hori ez dut ezagutu eta ez dut ikusi, bakarrik aipamenak, ez? Eta paper horretan aldarrikatzen da, Gipuzko independentea izan zala, eta orduan, gaztelarekin duen harremana da bilaterala, gaur egun esango genuken bezala, ez, bilaterala. Baina, bai gaztelak edo bai Gipuzkoak, egunen batean, erabakitzen bat zuten, independentea izan
izateko aukera bazuten. Eta orduan, Gipuzkoak batzar nagusiek, Getarian bildutako batzar nagusiek aldarrikatzen dute, hain zuzen ere, errekuperatu nahi dute 1200 arte izan duten independentzia. Laugarren puntua, Gipuzkoarrek arma hartu ez dezatela, ez soldaduzka egin, garai horretan soldaduzka euskaldunek, hegoaldeko euskaldunek ez zuten egiten, iparraldekoek bai, Frantziako iraultzatik, hori bigarren karlistadarekin hasiko dira egiten. Bosgarren puntua, frantses herria, beraz, herria da agintzen duena Frantziako lehenengo errepublikan frantses herriak lekuko, Gipuzkoaren independentzia. 6. puntua ordena mantendu, eta tratu txarrak ematen badituzte Frantziako soldaduek, Frantziako armadako agintariek zigortu beharko zituztela soldadu horiek. Eta Gipuzkoan ieslari, eta 7. puntua da, Gipuzkoan izandako ieslari guzti horiek, batzar nagusiek konprometitzen dira hilabete batean edo hilabete bat barru edo itzuliko zirela. Hori da Gipuzkoaren eta hitzaldiaren izenean aipatzen zen, Gipuzkoa independiente izatetik. Nahi izan zen, eta Frantziako erantzuna berehalako izan zen. Berehalako izan zen, eta Frantziak erantzuten du, hor daude Pinak eta beste ez naiz gogoratzen, daude Frantziako berdin du, bi izen parte hartzen dutela, eta idatzia beraiei helarazten diotela, eta bar. Eta Frantzia berehalako erantzuna ematen du, Frantziak eta gutxienez Frantziako Errepublikaren bi ordezkari hoiei ez, edo hoiek ematen duten erantzuna. Gipuzkoako ez da independenta izango, eta bigarrena, baizik eta Frantziako zati bat, Frantziako beste Frantzian probintziak ez daude, baina Frantziako zati bat. Hori hurrengo egunean. Handikan, astebete batera, erantzuna, batzar nagusiak Getarian bilduta berriz. Iturri ezberdinen arabera, 40, 48, 45, 42 herri biltzen direla. Iturri ezberdina daude. Lehen aipatu duan bezala, bakoitzak berea, edo berean agatzen du politikoki interesatzen zaiona. Badutela, nik azpimarratuko nituzke 3 puntu. Batzar nagusiek idatzitako idatziaren arabera, azpimarratuko nituzke 3 puntu. Bata, Gipuzkoak badu, bai, aldo nagusiak alde batetik eta gero batzarkide guztiak 40, hor bai 40 omen dira, atxilotu eta Baionako espetxera eramaten dituzte. Eta Baionako espetxea gainezka dago, zen eta Gipuzkoan dagoeneko konbentu gehienak itxi dituzte, elizak ere eta monjak eta paisak eraman dituzte bertara, Baionara. Eta esaten duten bezala, agian negoziatzeko, ez? Egia da, handikan gutxira mantentzen dituztela preso batzarkide guztiak, baina aldun nagusiak bai Etxabe eta bai Berroeta eskatzen dituztela. Ondoren, eta beti ondoren, ez dakit noraino irakurri dezute garai horretako goraberak, baina esaten da, bi batzar nagusi ezberdinak, alde batetik liberalak eta besteak monark foruen aldekoak. Niretzako hori gezurra hutsa da, ez? Oraindikan oso nabarmena da, jauntxoek liberalak ulertzeko, liberalak eta jauntxoen edo karlistaren arteko borrokaldiak oraindikan itxaro beharko genuke 30 bat urte edo gehiago lehenengo karlistadan azalaratzeko kontu guzti horiek. Ondoren, bilduko dira berriz Arrasatera ez dira iritsi Frantziako armadako soldaduak, eta Arrasaten bilduko dira batzar nagusia berriz. Ondoren, esan nahi nuen, zen eta toki askotan azaltzen da, bi batzar nagusi daudela
Gipuzkoan, alde batetik Getarian biltzen direnak, Frantziaren aldekoak, eta Arrasaten biltzen direnak, Espainiaren aldekoak. Hori ez da horrela. Osea, Getariako batzarkide guztiak atxilotu ondoren, bilduko dira Arrasaten iraiak batean, bilduko dira 18 bat herri. Egia esan, gehienak ez dute parte hartu Getariako batzarretan. Baina biztan da, Getariako batzarretan parte hartu duten kide guztiak atxilotuak daude Baionak. Eta orduan, agindu batzuk ematen dituzte alde batetik ez dute onartzen Frantziako poterea, eta orduan bai errekrutatze, gaztelaniaz da, leba edo, errekrutatze berri bat egiten dute, eta borrokaldi batzuk ematen dira Bergaran, Arrasaten, toki ezberdinetan, eta hor gelditzen dira. Bitartean, Parisen aldaketa nabarmenak egoten dira, Monsei generala ez du bat egiten Frantziako Errepublikaren ordezkariak Getarian egin dutenarekin, eta gero bukaeran begiratuko dugu, ikusiko dugu ere, ikuspegi orokorrean, ikuspegi ezberdinak daudela, ez? Eta frantsesek hala ere, naiz eta Arrasateko batzar nagusiek Frantziaren aurkako, Errepublikaren aurkako gerraren deialdira zin egin, baina eta mantendu, eta garai horretan ematen dan beste tokietan borrokaldietan, lehen aipatu dan Bastanen eta Katalunian, nolabait Espainiako armadaren pean egon, oso posizio aula egon arren, baina osatzen dute Gipuzkoako gobernu txiki bat. Hala ere, lehen aipatu duan bezala, Frantziarrek Gipuzkoan osatzen dute gobernu bat. Frantziako provintzia, lehen aipatu duan bezala hitza ez dagokiena, baina Frantziako provintzia izango balitz. Eta hortarako jartzen dute iparraldeko tipo bat, ez nahiz gogoratzen izena duen, nonbaiten apuntatu dut, baina horrek ez du garrantzia handirik izan. Eta baita ere Xabier Urbiztondo izeneko bat, gero karlistadetan eta bestetan garrantzia handia izango duen. Oso gaztea da, eta nola-baiteko gobernu horren burua. Baina bitartean, lehen aipatu duan bezala, aldaketa ugari eman dira Parisen, eta Frantziak hain zuzen ere fronte oso ezberdinak ditu toki askotan. Eta 1785 sinatuko du pakea Prusiarekin, sinatuko du pakea Herbererekin, eta sinatuko du pakea Espainiarekin. Eta pakea sinatuko du 85ko maiatzan, Basilean, Suizako egindako hitzarmen batean edo bilkura batean oso bitxia da, ez da gaur egungo hitzaldiaren kontua, baina oso bitxia da, baina Frantziaren aldetik negoziatzen direnak dira badaude euskaldun batzuk, Espainiaren aldetik negoziatzen direnak ere euskaldun batzuk ere badaude, baina Godoiek zuzentzen ditu. Eta hain zuzen ere ematen da, negoziak eta horretan ematen da Gipuzkoak sortzen duen arazoa, ez? Alde batetik, Espainiak mai gainean jartzen du lurraldetasuna jartzen du lehenengo puntua balitz, eta Frantziak mai gainean jartzen duena da merkataritza funtsezkoa da, ez? Dirua Antilletatik dator, eta orduan Gipuzkoa Frantziako Errepublikako zati bat denez, aldaketa bat emango da, eta Frantziak eskatzen du gaur egungo Haitik, la espainola garai horretan Espainiaren eskuz egon, eta orduan Espainiak eskuratzen du, batzar nagusien arabera ez berreskuratzen, baizik eta eskuratuko du Gipuzkoa. Eta negoziak eta horretan ere kolokan dago, ez? Gipuzkoaren etorkizuna batzutan, hori ikusten dut Pasarte Basiliako hitzarmenaren zati mitikoena da, ez? Euskaldunentzako. Hor historiadore batzuen arabera,
Haiti Gipuzkoarra gaur egun Espainiarra da, komatxoen artean nahi badugu, Haiti zegolako, bestela gaur egun Gipuzkoa Frantziako zati bat izan zitekela. Hori labur bilduta ez, dana. Zer ematen da, ondoren, izugarrizko ofensiba, Francisco Zamora da garai horretako Odoi ondoan dagoen aholkuleri nagusiena eta esaten dio Odoiri. Orain da garaia Euskal Foroak mozteko. Hori da, zeratik borboiek duten aukera edo helburu bat. Katalunian egin duten bezala, foroak desestatu edo bertan bera utzi, soldaduzka eta gainera kontuak egin 7.000 inguru euskal soldadu egon zitezkela Espainiako armadan eta zergak eskuratu ez. Euskaldunek edo Gipuzkoarrek edo Bizkaitarrek lortzen dituzten zergak Espainiak berreskuratzea. Eta ematen da, historia luzea da, datozen urtetarako hitzalditarako, ematen da Zamakola da Bilbon, 1804an, eta gora berak, eta borrokaldi latza. Ondorioak eta guri interesatzen zaiguna. Zer gertatzen da Donostiako Mitxelenarekin eta besteekin. 1785an Basiliako hitzarmena sinatu ondoren atxilotzen dute Mitxelena eta Iruñako espetxera eramaten dute. Eta baita ere bigarren alkatea, Juan Bautista Zozaia, beti Mitxelena aipatzen dugu, baina bi alkate zituen urtetan zehar Donostia ez. Eta 3 urteko, gero 1989an emango da epaiketaren sententzia, 3 urteko epaiketa da, eta zigorra Xabier Urbiztundori Frantziara ihes egin zuen, lehenago iparraldera eta gero Frantziara. Xabier Urbiztundo goratuko dezunez lehen aipatu duen bezala Gipuzkoako Frantziaren aginduz Gipuzkoako aldun nagusia edo gobernuaren parte hartzaile Gipuzkoarra, heriotz zigorra, gertatzen dena da ez zuten harrapatu. Mitxelenari 6 urteko estrainamendua, esaten duten sententzian, eta Zozaiari, eta gaitasun gabe uzten diote. Ulertzeko inhabilitatzen dute. Betiko, perpetuidad, inhabilitatzen dute Mitxelena. Mitxelena, Zozaia, eta 7 zinegotzi. Bakarrik alkateak, baizik eta perpetuidad. Arazo larria egongo da, dakizuten ez, 1813an Mitxelenarekin. Baina perpetuidad. 1814an, 15 urte beranduago, 13an, dakizutenez, iraiak 19an, konstituzioa onartzen da San Vicenten 19an da, iraiak 19an, aldez aurretik Gipuzkoako batzar nagusiek onartzen dute Espainiako Kadizeko konstituzioa deban, hor aipamen asko, beste urteetan aipatu dugun bezala, aipamen asko, Kastainoz bertan dago, espatarekin sartzen da, eta beratzen dut, eta onartzen dute, eta Donostian Espainiako konstituzioa San Vicenteak. Irakurtzen du apaisak, irakurtzen du Espainiako konstituzioa, eta bozkatu gabe, hau batez onartzen da, eta onarpen horren bigarren partea da, bildutakoak, Donostia dago alkateri gabe, eta bildutakoak Mitxelena hautatzen dutela Donostiako alkate berria izateko. Mitxelena dago inhabilitatua, lehen esan dudan bezala, betiko, perpetuidad. Handikan hilabete batera Mitxelena atxilotuko dute, baina ez dute atxilotuko inhabilitatua dagolako, baizik eta Espainiako armadak eskatzen dituen zergak, udalari eskatzen dizkion zergak,
udalak ordaindu ez duelako. Askatzen dute, eta ekainan, 1814an, ekainan berriz atxilotuko du gobernadore militarrak agindua emango du, atxilotzeko Mitxelena. Eta orduan bai, leporatzen diote berdina, armadari zergak ez ordaintzea, udalak, baina baita ere, inhabilitatua dago betirako. Betiko dago inhabilitatua. Eta orduan, kartzelan dagoen bitartean, Espainiako el Consejo Supremo de Castilla ulertzeko, ez da berdin, baina ulertzeko gaur egun gauzeti nazionala balitz, esaten du, bai, 1789an, hain zuzen ere, badago sententzia bat, eta betiko perpetuidadeko inhabilitazioa badu, eta orduan kenduko dute Mitxelena alkate, jarriko dute beste alkate bat, Francisco Izquierdo, eta alkate hori ere egun batzuk besterik ez, Espainiak esaten duelako, ez ditula betetzen bete behar duena, 1815an beste alkate bat jarriko dute, Miguel Antonio Bengoetxea, eta hor mugaren kontuarekin arazoak badaude, lehen aipatu duen bezala, hasten dira kobratzen Donostiako jauntxo batzuk portura iristen direnen merkantzietara zergak, baina mugak daude Ebron, eta orduan Fernando Zazpigarrenak foruak aldarrikatzen ditu berriz eta bar, baina hala ere Bengoetxea atxilotzen dute eta kentzen dute. Bengoetxea foruaren alde zegoen. Eta horrengo alkatea oso itxia da, Evaristo Etxabere, hautatuko dute Bengoetxea botako dutenean, Evaristo Etxabe izendatuko du udalak alkate izateko, eta handikan egun batzutara atxilotzen du Espainiako armadak eta espultzatzen du. Eta, sententzian azaltzen da, porsera francesado, beraz Mitxelena bezala ez. Ondorio orokorrak, nik ez dut uste, beti historiadoren artean eta kontakizunaren artean beti borrokaldiak, liberalak eta ez da zer. Arrasateko batzar nagusietan, Ganboitarrak eta Oñastiarrak. Eta Getariako batzar nagusietan, independentzia aldarrikatzen dutenak, liberalak izan daitezke, agian mugak Ebro Donostira zergak horatzeko hor daude Etxabe, Berroeta, Romero, Mai, Donostiako jauntxo batzuko, baina baita ere foruak aldarrikatzen dituzte. Eta importantena, mitorako ere, importantena ere Gipuzkoak duen independentzia ez. Lehen aipatu den bezala, horren arira Bizkaia bere independentzia aldarrikatu lehenengo idatzian edo liburuan Sabinarenak ez. Bukatzeko, lusatu da, detaietan nabarno debekan lusatu da pila bat, baina gero galderak egon daitezke eta agian sakontzeko. Bukatzeko nik aipatuko nuke emandako, 200 urte pasa ondoren ikuspegiak lehen aipatu dan bezala gizarteak oso ezberdinak dira. Baina Euskaldunen arteko gaur egun ezagutzen dugu nortasuna edo nazionatasuna edo almenak herri bat izateko, nik ez dut uste garai horretan bazegoenik. Baina garai horretan sortu zen, ez? Nik ez dut aipatzen, baina hor dago esate baterako garrantzi adibide potentenetariko bat, ez? Dominik Josep Garat aldarrikatzen duena hain zuzen ere. Bera izango da Frantziako lehenengo Errepublikaren 2 aldiz ministroa, Ustaritzeko semea, Ustaritzen jaioa, Ustaritz dakizuten ez, Lapurdiko batzarra bertan eta Frantziako iraultzan bertan bera uzten dituzte bertako euskaldunek mendetan zehar izan zituzten guneak eta foruak eta bar, eta Garat niretzako izan daiteke nazionalismo modernoa gaur egun ulertzen dugu nazionalismoa, ez da Sabinarekin sortzen, baizik eta aintzinako beste batzuk egon badaudela, ez? Eta lehenengoa izango litzake hain zuzen ere egoera edo garai naztuta horretan
lehenengoa izan daiteke Garatek egiten du 3 proiektu kaleratuko ditu, eta lehenengotik 3. Ausartagoa da. Lehenengoa da 1784an, beraz, Frantziako armadan Gipuzkoan sartzen denean, eta berak proposatzen du Frantzia federalista bat. Gogoratu beharko genuke, gaur egungo Frantziako mapa eta mugak antzekoak direla, baina barroko gizartea oso ezberdina, 50%, ez da nire aipamena, baizik eta Frantziako historiadore guztien aipamena, 50% ez zuen frantsesez hitz egiten, baizik eta beste hizkuntzetan. Katalunian katalanez, Bretainian bretoiez, iparraldean euskeraz. Beraz, Garatek planteatzen du Frantzia federalista izan beharko litzake. Eta aipatzen ditu Bretainia, aipatzen du Alsazia, bigarren eta lehenengo munduko gerran garrantzia handiko gune bat, Marsella, eta baita ere Euskal Herria, lehenengo aldiz Euskal Herria aipatzen duela. Hori konbentzioko gerraren garaian. Handikan 10 urtetara gogoeta batzuk idazten ditu, eta perspektibarekin izugarrizko nahastea egon da, nahaste politikoa iparraldean, Euskal Herriko iparraldean, hegoa basamortua bihurtu dela, eta hori egia da. Osea, zergak Donostia, Gipuzkoak, Batzar Nagusiek 1786an edo 17an egindako txosten baten arabera esaten dute arpilatu egin dutela frantsesek dana. Ni askotan pentsatu dut garai horretan Detxepareren liburua Parisera eraman zutelan, etxe batetik eraman Bonapartek ere, Jose Bonapartek liburutegia gero Estatu Batuetara joango denean, euskal liburu batzuk, dirua Elizetatik, 45 milioi erreal esaten du Batzar Nagusiak lapurtu dutela Gipuzkoan. Eta horrek ekarriko du bereziki bandolerismoa eta Espainiako independentziaren gerrakoak ez dira gerrillaralariak, baizik eta bandoleroak gehien batez, horregatik pobrezi nagusia dela. Eta behar dela, 3. puntua, Garaten arabera, egitura berria Pirinioetan. Ez du aipatzen, Katalunia dago beste aldean, baina egitura berria, Frantziak asmatu beharko lukela. Hori da lehenengoa. Bigarren proiektua da 1808an berak emandakoa, eta asko zehatzagoa da. Jose Bonaparte Espainian sartu da, Napoleonen anaia, eta garai horretan Zabagi izeneko generala da Frantziako armadaren burua Espainian, edo Iberiar peninsulan. Eta berari bialtzen dio proiektua, eta proiektu horretan esaten dio entitate administratibo bat izan beharko lukela Euskal Herria, eta entitate horrek 7 lurralde izan beharko lituzkela. Hain zuzen ere, gaur egungo iparraldekoak eta 4 hegoaldekoak. Soldaduzka 7 horrealdetan indarrean jarri beharko lukela Frantziak, eta euskaldun guztiak itsas armadara bidali. Garai horretan Trafalgarko batailak eta itsasetan ematen diren borrokaldiak garrantzia handikoak. Inglaterra eta Frantzia, lehen testu inguru horretan aipatu duen bezala. Eta Frantziak itsas armada potente, euskaldunerekin Frantziak itsas armada potente horrekin Inglaterraren aurka aukera gehiago izango lituzkela. Eta 3. proiektua eta importantena 1811an ematen du. Beraz, Frantziako poterea ondo instalatuta dagoenean Iberiar peninsulan, eta bar, ondamendia etorriko da handikan 2 urtera, Waterloon, eta bar.
Eta orduan ja proiektu nahiko osatua aldarrikatzen du, aipatzen du, eta ez dio bialtzen armadako Frantziako armadako buru bati, baizik eta bialtzen dio zuzenean Bonaparteri. Eta proiektu horretan aldarrikatzen du eta izena jartzen dio estatuari. Esaten du, eta izen oso berezia da, ezagutuko bezutenez, Fenizia berria. La Nouvelle Fenizia, ez? Berak esaten duelako euskaldunak, garai horretako euskaldunak, garai bateko fenizioak balira direlako. Eta orduan, nik nabarmeneko nituzke hiru kontu, ez? Euskal Estatu bat, 7 herrialdetakoak, 4 gehi 3 gehi, gero Krubijek egingo duen bezala Baskonian. Gehi zati batzuk, Errioxako zati bat, Kantabriako Castro eta Aragoiko, beraz, horrek esan nahi du nahiko ondo ezagutzen zuela Euskal Herriko historia, ez? Garai bateko Bizkaiko batzar nagusiek ere Castrokoak biltzen zielako, eta, en fin. Hizkuntza euskara izan behar zelako, eta gero respetatu beharko ziren Fenizia berri horretan, ohitura zaharrak eta historia, Euskal Herriak historia oso sakona zuelako. Hortarako proposamena eratago juten zen, bandera ere aipatzen zuen, eta orduan bandera garatentzako izan beharko litzake Nafarroko bandera, beraz, bandera gorria, eta Euskal Herriko Fenizia berriako armarria Nafarrokoa ere. Eta berak aipatzen zuen bezala bi departamentu, Frantziako iraultzarekin departamentuak sortzen dira, eta bi departamentu, Nouvelle Tir eta Nouvelle Zion, Nouvelle Tir iparraldeko lurraldeak eta Nouvelle Zion. Zer gertatu zen, Bonaparte jaso zuen proiektua, baina handikan 2 urtera hondamendia, gerra galdu, eta hor gelditu zen, ez? Baina nik usten dut, garai edo era modernetako lehengo naziotasunaren lehengo aipamena. Eta bukatzeko urte horretan hain zuzen ere, Garat 1811an aipatzen du bere proiektua, Fenizia berriakoa, eta hor urte horretan sortzen da Agustí Xao, jaioko da dakizutenez atarratzen, lehenengo karlistadan, hegoaldean egon zan, Voyage à la Navarre pendant l'insurrección de Basque, olako idatzi bat egin zuen. Xao ezagutzen dugu, denok ezagutzen dugu Xao. Errepublikarra, ateo, homosexuala, en fin. Baina, karlistari miresmena zion, ez? Xao, zergatik mantendu egin dutelako, ez dakit, nortasuna, hizkuntza eta bar. Bueno, hor paradoja handia da, ez? Baina, Xao beste ikuspegi batetik Garatek irikitako atea askoz gehiago zabaldu zuen, ez? Biba Euskal Herria, independientea, eta bar, bueno, gora biba berak esaten zuen. Eta mende bate aurreratu zen Xao, ez? Gero ja, lehen aipatu dan bezala, Sayonaranak berreskuratuko du, Getariako batzar nagusietakoa, ez? Baina nik usten dut, garai horretan sortzen dira lehenengo, bueno, askotan esan zioten Xaori, ez? Visionarioa zala, eta gaur egungo historiadore batzuek ere aipatzen dute Garatena, mito bat dala eta bar, ez? Baina zutabiak izan ziren gaur egungo naziotasuna ulertzen dugun edo hitza ulertzen dugun modukoa. Bestea, independentziaren aldarrikapena eta bar, ni zalantza izenburuari erantzuna emateko. Ni zalantza gehiago ditut zen, eta oraindikan nik esango nuke gaur egungo naziotasunaren aldarrikapena dugun ez da egit, pentsatzen dugun dana eta
asko borobildu egun hitzari oraindikan asko falta zain, ez? Hain zuzen ere, karlistadak, eta bar. Eta oraindikan nik usten dut oso nabarmena zen alde bateko kostan, esate baterako, Baionan, Donostia eta Bilboko garrantzitsua, portuena, eta bar, baina barruko euskal gizartea erabat ezberdina zen, ez? Ez dakit zer bai gehiagoz, eta hasiera baino lehenago norbaiti esan diot lagun bati, galdetu dit zenbat denbora egon behar nintzela hizketan, esan diot ordubete baino gutxiago, eta ordubete eta 20 minutu, eta nik usten dut PowerPoint gabe, filmina gabe, txapa emateko gehiagik dela. Oso nahaztuta, naiz eta belaunaldi bat izan, baina aipatzeko gauza asko, ez? Eta gainera, badegu errestasun bat, ez? 200 urte pasa dira eta orduan interpretatzeko garaian askoz errezagoa da. Eta ez dugu bakarrik ikusten testu ingurua edo garaian gertatutakoa, baizik eta ondoren gertatutakoa, ez? Ez gera Garate eta Michelena edo Xao bezala bizionariak, baizik eta errestasuna handia dugu interpretatzeko zen eta horiei gertatutakoak ikertzeko aukera guztiak izan ditugu. Ez dakit galderak egon daitezkela edo dagoeneko egongo dira, frantsesez edo inglesez galdetiko zuenak alde bindu, beraz... Bai, luzatu nahi zelako, eta gertatzen dena da, konbentzioari buruz oso gutxi idatzi da, oso gutxi. Eta orduan, ez dakit zergatik, lehenago Arantzadin nengoen eta norbaitek komentatu zidan hitzaldiarena, eta esan zian, aipatu behar dezu, induzketak egin direla Gipuzkoan, eta Astigarrak konbentzioko gerrako korpu asko altxatu genitula Arantzadikoek. Eta etzaten, ez dakit merezi duen, edo bai, eta ez dakit ze gaizotasuna, eta bai, egia da gutxi aipatu dudalako, baina merezi du luzatzea edo bigarren partea utziko dugu datorren urterako, ez? Hala ere meritua dezute. Garai horretako hitzaldi bat, euskeraz, Donostian, kanpoan lehen aipatu dan bezala, 35 gradu, ondartza leporaino betetan, eta bai, meritua dezute. Eta eskertzekoa da. Ni lo único, hautatxo bat, eta nik uste lotura dauka hitzaldiaren antolakuntzakin, ez? Donostia 1813an gertatuko gu hor jartzen dugu izilutako sarraskia, bizkaz, aipatu duzuna hor sartzen da, ez? Zergatik gertatu zen sarraskia, eta motibo bat izan daiteke hori, ez? Michelena, garaikoak, frantsesei... Sarraskia lehen hasieran aipatu dut, nik usten dut beste urtetan berdin esan dut, eta horregatik luzatu nahiz hasieran. Nahi nuelako pixka bat mendekoaren zutabeak edo aipatu, alde batetik. Izan daiteke hori motibo bat, ez? Orduan hori da... izilutako sarraskiaren beste zati bada. Niretzako da nagusiena, mendekua, traidore, godoiek, aukera badezute eta nik usten dut zuen webgunean jarri dezutela, ez? Godoien memoria, haren memoriak berak idatzi zituenean, gorroto, nun baiten, gainera,
Begira, gaztelania ez daukat. El 2 de agosto Godoiak idazten du. El 2 de agosto de 1794 las tropas francesas cercaron las provincias vascas y en 36 horas llegaron a San Sebastián sin encontrar resistencia. La ocupación de San Sebastián no fue un hecho de armas. Varios politicastros guipuzcoanos se dejaron seducir por el general Adrien Monsi, quien les prometió convertir la provincia en república independiente. Estos crédulos hombres entregaron la ciudad a los franceses. Gero luzatzen da, eta Gipuzkoa eta Euskaldunak traidoreak, gero foruen aurkako erasoak bera gobernuan zegoenean. 1801 Godoi gainera generalissimo izendatu zuten, 2 aldiz bakarrik egonda generalissimo bat Espainiako armadan. Lehenengoa da Godoi eta bigarrena Franco. Niretzako bai, argi dago, mendeku bat. Hemen aipatuzu kontxa generala, ez? Ez eta aipatu kontxa generala, baina... Nik uste bai ez, sartu zara espatakin... Ez, Castaños. Kontxa sartu zan Bilbon bigarren karlista. Bai, trompatu naz. Bueno, berrein du, bai. Castaños hori da Portugaleten eta... Portugalujo. Bai. Portugaleten behintzat badun, izan dut zehapanaz eta hor onduan... Duke de Bailen, bai. Hore beste urtetan, bereziki 1813an, zuarrezko eztabaida izan dugu. Izan genuen, Santelmon izan genuen bat historikoa, mitikoa. Espainiak duen gobernadore militarrarekin izan genuen eztabaida potente bat. Gertatzen dena da, ez genekin Espainiako gobernadore militarran sana, eta ateratzerakoan azafatak kendu zion gainera mikroa, zen eta zutan jarri zen, eta irtetzerakoan Javier Sadak, beste diario Baskon idazten duen historiadorea, esan zion gobernadore militarra dela, bai. Zutan jarri zen, eta, karo, Castaños lurperatuta dago Madrilen, beste militar ospetsu batekin, Bailengo dukea, eta, karo, Castañosen ohorea zapaldu egin genuen dirudienez, eta horregatik zutan jartzen da. Baina nik usten dut, zuek izugarri eskolan egin dezute gainera, testigantzetan 7 alditan aipatzen da, lekukoek dioten Castañosen aginduetara entzuna zutela, eta Donostiako udalak 1814ko urtarriak 18an kaleratutako agiri batean Castaños aipatzen da. Castaños generalaren aginduz Donostia suntxitu zuten Inglaterrako eta Portugaleko soldaduek. Nire, galdera eta kezka ere bada, ez alde batetik. Zeran, ez da, ezer egin, ez instituzionalki, ez beste modu batez, Portugaleteko udalari eta Bilboko udalari egia bada horrelako zer. Ez, esateko, hainbeste gaina, garaiotan biktima gora eta bera, hain guztoko duguna, esateko hori, omentzen da pertsona hori, kale baten izena pertsona bati eman eta pertsona horrek erantzunkizunak dituela Donostian zuntxiketan eta zeu zer... Bueno, horren inguruan ikusten dut, horrengo egunean Josute Jabidek zure atzean zegona, baina aspertu omen da eta alde egin du. Hitz egingo du? Ez, historiko da. Bueno, orduan komunera jonda, baina bai, Donostian bertan infanta ez dakizera antiguan zenba daude. Alde Zarrean dauden general guztien izenak liberalarenak dira. Zergatik ez besteenak, niri bosta jola ez, eta ez ditut maite ez da batzuk ez da besteak, berdin zait, baina hori toki hiri guztietan, herri guztietan, bai, Castaños Bilboko kalea, hain zuzen ere gainera Sabino Arana Fundazioa ondoan dago, txiripasen ez du kasualidadez.
eta Portugaleten ere ez. Baina bai, nola defenditzen zuten orain dela urte pare bat, eta oraindikan defenditzen dute, ez? Wikipedian da, ez dakit, beste izugarrizko handia. Zer zen, liberala ala absolutista? Denetarik, Godoi 8an iesean. Alaba izan zan pirata, gero generala, gero denetari Urbiztondo, izango da Frantziaren aldekoa, Carlist liberala, gero liberala, baina ez absolutista. Nik usten dut absolutista hauek esaten zuten liberala, gorde egin dut, eta nik usten dut horren arira, non baiten idatzi nuen esaten nuen, prestatu behar da zerbait, norbait Castañosen alde ematen du Donostiako zuntxiketaren gai bakarra da Castaños bai ala ez, eta Castaños, garai horretako militarra, besterik ez, aginduetara edo Godoien aginduetara, egia da Godoi garai horretan ez egola, baina gutxienez militarraren arteko militarrek sortu dituzten agindu guztiak ezagutzen ditugu, azken 200 urtetan, ez dakit zergatik harritzen dira. Orain dela gutxi, ez dakit ekarri dudan, ez duteka, beste batera gutziko dut. Idatzi zuten, badakizute ez. Gero zure beste kontua, aurreko erantzunari beste urtetan ere aipatu den bezala. 1887an, Real Academia de la Historia Española, sabido es que para los versados en la historia del País Vasco que el general Castaños hizo jurar, horrekin batera lusatzen zute aipatutakoa, hizo jurar casi violentamente la Constitución a las Juntas Generales de Gipuzkoa allí congregados, llegando a presidir varias sesiones para así ejercer mayor presión. Aipatu nahi nuen Castañosen defentsan idatzi duten azken urte honetan, badago parrafo oso bitxia, parragurea, baina datorren urterako utziko dugu hori. Ez dakit, erantzun dizut? Bai. Konbentzioko dokumentan esan dagoen liburua, Gipuzkoa bajada basilean, hori azaltzen dago zanik, impresionatzen duen ikela, zeren Donostian giltzakatzen duzketen ez zela, Figueresen adibidez onkaino zituzten, Frantzira begira, eta bueltan zituzten, eta jarri zituzten Espainiari begira. Eta gero, Godoi ateratzen du, liburu horretan azaltzen da, Decretos de demolición de San Sebastián, Figueres y Roses. Figueres eta Rosesen Donostian bezalako zerbait gertatu zen, eta badakizu zen? Bai. Zuntxiketak eta gero ez dakit badako zen edo beste toki batzuetan egon ziren, bai. Ez dut aipatu ere, baina Azkoitiako saldunak, Caballeritos de Azkoitia, duke demandaz aipatu Munibe, Egia, eta horiek ere aipatu, garai horretan garrantzia handia liberalak, baina bide batez ere afrantzisatuak garai horretan esaten zuten bezala. Baina bide batez ere defenditzen zuten Lasalak horren aurkako Lasalaren liburua lehen aipatu duan bezala, ikuspegi batetik idatzitako liburua da. Eta orduan bere irakurketa egiten du eta ematen die hauei, Azkoitiko hoiei, horrek ere mereziko luke hitzaldi bat, eta aurrek oso ilustratuak dira, Frantziako iraultzaren aldekoak, baina bide batez ere foruak defenditzen zituzten, ez? Foruak, hezkuntza Elisakoa esana, baina baita ere Eliza, begira, bi batzar, bi ez, daude, Getariako batzar nagusiak, erlijioa nagusi. Arrasateko batzar nagusiek, erlijioa nagusi, eta Kadizeko konstituzioa liberala dala, dana,
baina religioa nagusi, baina gaur egungo ikuspegi batetik oso atzerakoia alde horretan behintzat. Ez dakit. Ez dizut kasorik egin, ez dakit. Lehen, beste gai bat, baina lehen aipatu dituzu jauntxoak, donostian nortzuk ziren jauntxoak, eta barrez. Garai hortan ja, motor ekonomiko hortan gaskoiak eta ez dira bertzen? Ez, nire ustez ez. Zubietako aktetan, zenbat izen azaltzen dira, eta 60 edo. Abizen gaskoiak edo frantsesak dira oso gutxi 6-7. Abizen gehienak dira euskaldunak. Ez, gaskoiena, iparraldea Inglaterraren esku, Leonor de Poitiers eta nola esan bestea Ricardo eskondu zirenean eta iparraldea Inglaterraren esku zegoenean, hortik datorkio iparraldeari garai horretako libera esaten zuen. Eta 3 mendeetan zehar eta orduan gaskoi eta iparraldeko jontxo asko hegoaldera eta gaur egungo ezagutzen dugun Donostian zuzen ere izen toponimikoak garai horretakoak dira. 12. mendekoak, 14. mendekoak. Urgul, Ulia, Fayet gaur egun, Morlansan Gaskoinaren hiriburua eta baita ere Txanpona. Puyo. Groses, Tomas Gros, gizon ospetsua, diruduna, jauntxoa. Eta gaskoierazko aktak izan dira Donostian? Gaskoiak? Gaskoierazko. Ikusten dut, Serapio Mujikak hortaz asko idatzi zuen eta nahi badezu, Serapio Mujikak hortaz badu idatzi asko eta berak aipatzen du gainera momentu batean Donostia zala herri txiki bat, arrantzalen herria eta gaskoiak nolabait fundatu egin zutela Donostia ez. Esate baterako nik, bakizute Amarasarrekoa naizela eta inguru horretan asko ikuartu egin dut eta esate baterako gaur egungo Fayet familia zen, gaur egungo aiete, baina 14. mendean bazuten Miramonetik San Bartolomera, dana eurena zen, familia horrena. Beraz, pentsatzekoa da poteria handia, edo gutxienez, ez dut esango basango hartua zenik, ez? Baina, Serapio Mujikak zuen bezala, herri txiki bat zen, arrantzalen herria eta gaskoiek berfundatu egingo zutela. Josu, zutaz hitz egin dugu kanpoan egon zaren bitartean. Miramun izan Miramun. Eta, familia hori goitela gutxi bukatu zen. Belok gaur egun marianista ez dagoen tokian ere hori zen. Hori zen Gaskoia. Bai, Gaskoia. Belok izela. Bai. Gaskoia, Amalgarren menderako ya tengo estarrak. Baina atak. Baina gatzen dira parada. Baina gatzen dira. Azkeneko Gaskoiak, Serapio Mujika berak esaten du, azkeneko bat Olivanek bukatu ziren. Eta azken familia, 20. mendearen hasieran bukatu zen. Eta 300 familia da hori. Hortik ere jarraitzen dute, 300 erretean da, horretan eta zaila. Eta azken familia bukatu zuen Gaskoia, eta itzitu zuen, mantentzen zuen baina. Bai, Donostiako dokumento sarretan ere Gaskoia saltzen da. Ez ere, nahi nurik nola izan okan horrek gabeak entzen ziren edo ja bizka berditu ziren ja kanpo.
botere ekonomiko horregatik. Bueno, mi esker berriz, ez dakiz zenbat aldiz. Ez duzu ez komentatu Kataluniako Katalunia anexionatu zuten baita ere. Hasieran zerbait komentatu dut, berandu etorri zarenez. Luzatu naiz eta aipatu dut gainetikan pare bat aldiz, baina bikoiztu egin dut hitzaldiaren denbora, baina bai, arrazoia zu. Bertan gainera komentzioko garaian izan zutena, eta baina beste hitzaldi baterako. Begira, gaiak egon badaude, ez? Datozen urtetarako. Beste bat ere interesantea, ez dela inbeste godo esan dugula posiak izan din Parisen, abandonatuko kalea deskate. Parisen itzala, Bai. Eta kastainoz ere pobrezian izan. Bai. Hala diote euren biografoek hala diote.